Bueno, egunon, eta ongi etorri denoi kilometro bereziontara. Aurten Goierri egin zitzaion eskaintza kilometro berezi hau edo antolatzeko, eta 3 ikastolek baietz esan gendun, eta hementxe gaude. Gaur ez du oso naiten, baina bueno. Eta, eskerrak eman nahi dut antolatzen eontzaten guztiei, irakasle eta gurasoi, baina batez eskerrak eman nahi ditut urtetan ikastolen ingurun, aritu zeaten, irakasle, langile, komunitate osoai, egin dezuten lanagatik gure gazte eta aurrak euskaraz bizi ahal izateko. Beasaingo ikastolak 25 urte bete berri ditu, eta Beasaingo ikastola guraso talde txiki batek sortua izan zen. Talde txikiarrek egindako lan handiari esker garena gara. Bihotz-bihotzez, mi esker. Ikastolan ere hainbat eta hainbat lan lerro ditugu, eta hemen ikusten den moduan, denon arteko konpromisoarekin aurrera jarraituko dugu. Hezkuntzaz gain baditugu hainbat alorretan, bai eraikin berriak, bai pedagogikoki modelo berriak, eta horiei ere aurre egin beharko diegu. Konkretuki hemen ere eraikin berria egin dezue, Lazkaon ere eraikin berria egitera goaz datorren urterako, eta hortan ere denon laguntza beharko dugu. Ez artezkaritzan dauden ekidea bakarrik, baizo bai, guraso hoi, irakasle, eta guztion artean, gaur ikusten den bezala, elkarlanean egingo dugu. Nire bizitzako lehen 18 urteak eman ditun jakintzan eta azkeneko 9 hementxe, beraz, guretzat niretzat bereziki hunkigarria hona itzultzea, eta eguraldi honekin hemen asko gaude 93ko kilometroak haiekin oroitzen garenak. 77an ere izan omen nintzen Beasainen, 5 hilabete nituela, hor hasi zen kilometroak egin gure harremana, kotxean eraman ninduten, eta nire belaunaldiarentzat kilometroaken garapen guzti hau gure bizitzaren ADN-ean dagoen ekimen bat izan da. Herritik sortu zen ikastolak baditu erronka berriak, herriak ere, ordiziak ere baditu erronka berriak, eta euskaratik, gure kulturatik, gure nortasunetik belaunaldi berriak eztea da daukagun aktiborik garrantzitsuena. Niretzako ezinbestekoa diren 2 mugarri ditu euskararen aldeko festa honek. Lehenik eta behin, Beasain eta Lazkaon ia 55 urte ospatu zen festa horren aldarria. Izan ere, gaur egun edo orduan behintzat inor gutxik pentsatuko zuen Hezkuntza Saileko gure sailburuak pozarren emango ziola ongietorria gaurko egun horri. Eta bestetik, hainbestetan borroka eta sinistu duten gurasoiei hezkuntza sistema ikusiko balute benetan dela gure euskararen garapenean ezinbesteko mugarri bat. Ezinbestekoa, ez nahikoa, baina bai ezinbestekoa. Beraz, nire partetik, nire zorionik eta eskerrik beroenak gaurdaino ona gerturatzen lagundu gaitu zuen guzti hori. Batera, bagara, bat gara. Honela dio aurtengo leloak. Beasain, Ordizia eta Lazkaotarrok lelo hau bera urtetan eraman dugu gurekin. 3 herriak oso lotuta gaude zentzu askotan. Baita hezkuntzan ere. Andramendi, San Benito eta Jakintza ikastolako hezkuntza komunitate osoa gaur hemen elkarturik izatea honen adibide. Hemen jaio zen kilometroak duela 44 edo 45 urte. Eta hemen jarraitzen dugu elkarrekin gure hizkuntzaren eta kulturaren alde lanean. Bestara 3 ikastola bat gara, Goierri, gure sorterri aizeberri, zuzara, euskara, zatoz bestara 3 ikastola bat gara. Maita dezagun, maita demono, askatu gerta bizi, utzi itzegidea egite, bizi gaitezen euskaraz bizi. Berriak galdu ezean bere loreak eta koloreak.
bizitza maitea. Eta esan begiekin esan mundua betiko ulertu dezan. Elkarrekin gotugula jauzi eta urak eraman gaitzala utzi. Itxaso zabalean barrena izan arren milaka kilometro. Zibugara helduko garela, zentimetro, zentimetro. Goierri, gure sorterri aizterri, zuzara, euskara, zatoz bestara hiru ikastola bat gara. Goierri, gure sorterri aizterri, zuzara, euskara, zatoz bestara hiru ikastola bat gara. Goierri, gure sorterri aizterri, zuzara, euskara, zatoz bestara hiru ikastola bat gara. Goierri, gure sorterri aizterri, zuzara, euskara, zatoz bestara hiru ikastola bat gara. Asmatu beharko dugu, nola edo ala, euskeraz. Sehaska hemen dagoela, alegia ikastolen mugimenduen sehaska hemen dagoela, lehenengo kilometroak hemen sortu zelako. 55 urte pasadia, eta sehaska hortako neskato mutikoa, baina koiskortu da, neska koiskorra, mutil koiskorra da. Zergatik sortzen da hau, besteak beste ikastolen beharra ikusi zalako, eta euskara eta euskal kulturare sustatu beharra zegoelako. Oro har, nik uste, merezi duen aurrera atera dan proiektua eta azpimarratzekoa den proiektua degula aurrean. Ikastolok osatzen duzue talde potente bat. Eta hezkuntza sistema osoaren ardatz importante bat denon artean osatzen dugu. Ezinezkoa izango litzateke euskal hezkuntza sistema ulertzea ikastolak jokatzen duten papera kontutan hartu gabe. Ezoiko kilometroak aurtengoan ere, baina gure jaiari eusteko determinazio osoz. Garena adierazteko eta euskarari eta euskal kulturari plazak eskaintzen jarraitzeko helburuarekin. Bagarelako eta nor garelako erakutsi nahi dugu zer garen eta zer nahi dugun. Ikastola guztiok bat garelako gure egitasmoan. Bat garelako ikastola eredua aurrera ateratzeko. Batera, elkarrekin ikasiz eta elkarrengandik ikasiz.
Bosturpe ikastolarentzat eta ibartar guztientzat lekuko hau jasotzea. Baina gogoreaz gain, ardura ilusioa, emozioa eta erronka ere badira, guretzat 2022ko kilometroak Ibarra bezalako herri txiki baten antolatzea. Kilometroak ereduaren inguruan, urte hauetan lan handia eginda, eta tamalez pandemiaren ondorioz ezin gauzatu izan da azken 2 urteotan nahi bezala. Beraz, bide honetan ikasitakoak jaso, elkarlanerako eredua gureganatu, eta ideia freskoak txertatuz, gure ekarpena egiten saiatuko gara Gipuzkoako ikastolon jaiari.